Goiekik antolatzen duen enpresa ekimen berrien lehiaketako sari banaketa ospatu da garapen agentziak duen egoitzan. Bertan, eskualdeko enpresariez gain, Patxi Plazaola, Goiekiko presidentea, hainbat alkate eta Goiekiko arduradunak bildu dira. Aurtengo lehiaketan 3 sari banatu dira. Ingurumenaren alorrean, Talleres Kerejeta enpresak sortutako proiektuak irabazi du. Berritzaileen alorrean berriz, EFZ eraikuntza metalikoak enpresak egindako lana saritu da. Lehiaketara aurkeztutako proiektuetatik irabazlea AIB Driver Box izan da. Urteroi bezala enpresari bat gonbidatu da ekitaldi honetara. Aurtengoan Fundiciones del Estandako zuzendari orokorra Alfonso Lese izan da gonbidatua. Eskinitako hitzaldian estrategia eta merkatu berriei buruz hitz egin du. Nikolas Errasti, Goiekiko industria arloko arduradunak, gaurko ekitaldia aprobetxatu du martxan dagoen lankidetza proiektuaren berri emateko. Lankidetza sarea da, azken finean, kolaborazioa egitea hemengo enpresen artean, ez? Eta horra aipatu ditugu 3 eratako kolaborazioak, bat Foro Ekonomiko Komarkala, bestea enpresa traktoren arteko kolaborazioa, eta bestea ia pymen kolaborazio enpresa txikiena. Ardatza izango litzateke horiek muitzea, ez? Eta azken finean erremita edo tresna da kolaborazioa, sarea. Eta sare horren bitartez nahi dugu balorea sortu, ez? Zertarako? Bueno, enpresei entzun, beraien problematika aztertu, ikusi, bota dezatela, eta bero baita ere konpartitu ikasi eta aurrera joan denok batera, azken finean lehiakorragoak izateko eta desarrollo enpresarial bat bailarakoa emateko, ez? Beraz, Goierren ikusita enpresa gehienak enpresa txiki eta ertainak direla, bilatu nahi dena da lankidetza indartsuago egiteko eta momentu zaila hauetan aurrera egiteko denak batera. Hori da. Guri iruditzen zaigu gure honena emateko tresna interesantea dela. Azken finean beraiek elkar ezagutu, beraiek elkar konpartitu eta baita ere gero kolaboratu hainbat enpresekin. Ez beraien artean bakarrik, baizik eta traktoreekin. Eta gero esango duke hau bakarrik ez dela geratuko Goierrin. Gero kolaborazioa dijoa mundura zabaldua eta irekia. Eta zerbait interesante baldin badago edozein tokitan, haren bila joan beharko genduke. Zu izan zea irabazlea, Goiekik egiten duen lehiaketan, aurkeztu iguzu pixkazin izan da proiektua. Bueno, proiektua da taxistantzako protekzioko manpara bat, merkatu netze ona, eta hartzen ditunak taxistak dauzkien inkietude guztik, soluzionatzen ditunak beste manparak sortzen dien problema guztik. Diela, ez dute kopiloton leku egaltzen, moitu dezakete asientoa bere gustora, eta montau eta desmontau jendako txea bat ikutu gabe eta 2 minututan. Zergatik okurritu zitzaizun proiektu hau, hainbesteko beharra aldago? Okurritu zitzaidan Bilbon taxista bat hiltzutenen, orain dela 2 urte eta erdi holako zerbait, eta ni nire lanakatik esperientzien neuken nolako manparan bat ingen duen Irizarrentzat, Irizar autobusentzat, eta okurritu zitzaidan aplikau neikela Irizarrentzat egin genduen manparan ikasitakoa. Eta, kontaktuan jarri nintzen lehenengo Gipuzkoako eta gero Euskadiko Federaziokokin, eta diseinau gendun urte baten manpara bat Donostin bueltak ebil izana. Merkatuan dago, ikusi nahi baldin batzue interneten, www.driverbox.es, hor dago web orrialdea hor daukeu, eta momentu honetan batez ere kontaktuan gurekin jartzen nahi di internet bidez, Andaluzin, Asturiasen, oain Espaini mailan batez ere. Baina asma daukeu, behin urte honetan merkatue asentautakon, Frantzia aldea edo Portugal aldea juteko. Eta hemen Goierre alden eskakizunen bat indizue, aurreikusita daukezu edo ez dago beharrik? Nik usten dut beharra beti daula, zatik desgraziz, da kolektibo bat oso, ez daukera seguridade handiz, zatik azken baten behar idatzen dihozten bitarten, atzen dihonak agreditu daike. Baina, hori esateko, Gipuzkoan bat bakarrik jarri gendun, prototipo bezala jarrita daukeuna, eta gero Gasteizen eta Bilbon jarri ditu. Badirudi, eskerrak Gipuzkoan ez dutela uste hainbesteko beharra daunik, hola segidezala, porque bestela.